A ver qué hace. Qué bonito.
Unos cuantos viajes y... Se le ha escapado. Se le ha escapado el archa. ¿Se ha el barco? Bagatoz. Bagatoz ikasleak. Bagatoz gurasoak. Bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak. Bagatoz indar berriz. Bazatoz? Baztan ikastola aurre matrikulazioak egiteko epea zabalik martxoaren 9-tik 13.
Informazio bilera martxoren 4 izanen da, arratsaldeko 4:30 parkeko ikastolan. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.